eso, gaur gran tintaketa egin dugu. Gran tintaketa Cristian Barahumek egin zuen 1844. Gran tintaketaren bidez, bakterioen horma tintatzen dugu eta horrela bakterioari zaila dezakegu. Horma zelularraren arabera, gran positibo eta gran negatibo bakterioak aurkitzen ditugu. Gran positibo horma zelularra dutenek, peptido glikano geruza askota osatuta daude eta azido deltoiko. Gran negatiboren horma zelularra, peptido glikano geruza bakarra eta kanpotik geruza lipidiko bikoitza eta porina izeneko proteina zizeneko kanalez osatuta dago. Bueno, orain mikroorganismoak porten gainean kokatuko ditugu. A letrarekin markatuta dagoen portan Micrococcus luteus mikroorganismoa jarriko dugu. Eta B letrarekin markatuta dagoen portan Citrobacter freundi bakterioa. Bi portak zutik gertu pasatuko ditugu lagina finkatzeko eta itxatxita geratzeko. Eta orain minututxo bat itxaron behar dugu lagina lehortu arte. Ba, orain egingo duguna da kristal violeta botatzea porta bakoitzari tanta bat. Sobratzen dena botako dugu ontzira. Eta orain lugola tanta bana botako dugu porta bakoitzean finkatzeko. Ba, minutu bat igara ondoren, egingo duguna da sobratzen dena bota. Orain dekoloratzailea bota egingo dugu. Bueno, orain soberan geratu dena ontzira botako dugu eta aurarekin garbituko dugu lagina kontu handiz. Bukatzeko, bigarren koloratzailea bota egingo dugu, safranina izena du, eta arosa kolorekoa da. Ba, bi minutu pasatu ondoren, sobratzen dena ontzira botatzen dugu, urarekin kontu handiz garbitzen dugu lagina. Eta orain emaitzak mikroskopioan ikusiko ditu. Joder.